Gaur otsailaren 13an torturaren aurkako egunean, hemen baluarten minutu gutxi barru ekitaldia egingo da eskuin muturreko eta funtzionario publikoek eragindako motivazio politikoko ekintzengatik biktimen aitortza eta erreparaziorako, eta aukera hau aprobetxatu nahi dugu Euskal Herria Bildutik ekitaldia bera balioan jartzeko eta biktima horien aitortza publikoaren garrantzia azpimarratzeko. Tortura eta indarkeria poliziala pairatu duten pertsonak hamarkadetan isilaraziak izan dira, batzutan kriminalizatuak ere. Tortura da urte gehiegietan ezkutuan egon den errealitate oso latza. Eta zorionez, orain hasi gara ikusten nola ateratzen den argitara. Onarpen eta erreparazio ofiziala jasotzen hasten dira azkenean, eta guk uste dugu hori pozgarria dela. Guk aukera hau baliatu nahi dugu beste behin biktima horiei gure babes osoa helarazteko. Dagoeneko 51 dira Nafarroako gobernuaren aitortza jaso duten biktimak. Eta jakin badakigu kasu gehiago aztertzen ari direla, eta hau errealitate askoz zabalago baten izeberg punta dela. Aitortza erreparazio batzordea egiten ari den lana baloratu nahi dugu, eta badakigu oso lan zaila dela, batzutan presioak daudela, baina batzordearen lana oso lan beharrezkoa da, konfrontazioa gainditzeko eta bizikidetza demokratikoa eraikitzeko. Euskal Herria Bildutik gaur beste behin gure konpromisoa berresten dugu indarkeria polizialaren biktima guztien egia, aitortza eta erreparazioarekin.